inguruan, sozi esatiarren eguraldia pezoelako askorik laguntzen, Bermioko arrainako honetako zeigarren aldera honetara. Handik aurrera gorputzak berak ezin da uste, oreka mantendu, aurkitu, sentitu, lasaitu, zoratu. Bandera gora! Santurtzi! Geroan gara zeuko azkenean, bihotzean dut, koloren artean beti iluna, abestiak mila zure isiltasuna, zure begietako ispilu aurrean, neure bihotza biluzten da. Ametsak zurekin kumplitu egin barik, gauetako izarren artean nagoni, maitasun uretan, itotan intzanean, zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua. Beti okerra aukeratzeak kalteak ere baditu, errealitatea ezin bizita Santurtziko ontziak euskal esopade amaltuko Enetu dator Ondarruko ontzia bakarrik dator, baina txalo handi bat enentzako. Apa Ondarru! Ondarru ze! Aupa nesak! Gulen kaleti dator gena ez dator estropadan, Apa Ondarru! Azkenengo arrantzadak emoten. Hortxe, pulitza arraunien. Apa Ondarru, txalo bera bat enentzako. Ondarru, ba Ondarru. Lehen kaletik deustu. Bigarren kaletik Ondarru A. Hirugarren kaletik Zumaia. Eta laugarren kaletik Elantxobe. Venga, haceko prest. Listo. Bandera gora, ba! Hortela, zeintu. Ondarru, Zumaia eta Elantxobe. Alta nesta! Eta aurreko txandan, Ondarru C. Ontziaren denpora 6 minutu 14 segundo 62. Ondarru C 6:14:62. Gogoratu honete, Luzetti, egingo da bezala.
Zumaia lehenengo, bi hogeta bost, 2.25, bigarren Ondarrua, bi hogeta zortzi, 2.28, hirugarren Deustu, bi hogeta hamasei, 2.36, laugarren Elantxobe, bi berrogeta bat, 2.41. Aukerakoz azken txampan, Ondarro mesedez hortik urrundu, mesedez. Hola, mesedez asko. Hementxeako Zumaiarrak, bigarren Ondarro, alta Zumaia, azken arrankadak enoten, alta Zumaia, ba Zumaia, Aukerakoz Ondarro, Ondarru ba, hementxeakoz, ba, Ondarro hirugarren Deustu dator, hementxe Deustuko neskak, lehenengo kaletik, azken arrankadak enoten animo, Deustu animo Lantxobe, azken arrankadak enoten, Deustu, ba Deustu, eta hortze Lantxobetarrak azken arrankadak enoten. Elantxobe, laugarren kaletik, Elantxobe, ba! Urrengo txandan, Zierben alen kaletik, Ondarru B, hirugarrenetik. Bandera gurria, ba! Abiatu dira, Zierbena, eta Ondarru B. Infantilak neskak, luzetik egin behar dabez. Eta hor zauzienak eta inok urten gure badau, pantalan edan, aprobetxa gorain. Bueno, temporak, aurreko txandako temporak, honako honek dira. Zumaiarentzat, 5 minutu, 21 segundo, 49 eureko, 5:21:49. Bigarren Ondarru A, 5:12, 5:32:58. Hirugarren Deustu, 5:56:18. 5:56:18. Eta laugarren Elantxobe, 6 minutos, 6 segundo, 6 euneko, 6:07:07. Infantil, eta orain hasiko dira aurrak, infantilak, mutilak. Bigarren kaletik, Deustu C. Hirugarren kaletik, Mundeka. Eta laugarren kaletik, Zumaia B. Lazer emongo dugun temporak. Ea prest. Deustu C, Mundaka
eta Zumaia B prest, urtekerea hartzeko. Kontu Zierbena. Gana prest. Deustu Mundaka eta Zumaia B. Deustu C, Mundaka eta Zumaia B. Eta aurreko txandako denborak honako honek dira. Garaipena Ondarru B, 5, 56-98. Zierbena 6, Amar, 6, 10, 75. Mundaka, bi, 37, 237, Deustu C, bi, 44, 244. Hementxe datoz, ontziak, hiru ontziak, aurretik, Zumaiarrak, azkenengo, txampan sartuta, Zumaiko batela, atzera golatoz, Deustu eta Mundaka. Hortxe dator Zumaiako mutilak, infantilak, azkenengo arrankoak emoten. Aupa Zumaia, txalo bat eurentzako. Ba Zumaia, erto. Eta Mundaka, bigarren postuan dator, Deustu hirugarren. Hortxe azkenengo arrankoak emoten. Mundakarrak eta Deustuarrak. Urrengo txandan, gogoratu, Zierbena B, lehen kaletik, Ondarru B, bigarrenetik, hirugarren kaletik, Deustu B, eta laugarren kaletik, Elantxobe. Aupa Mundaka! Venga! Gitzi falta bata! Azken arrankoadak, Mundakarraren zat, hortxe dator, Aupa Mundaka! Ba Mundaka! Eta hementxe dator, Deustu, Aupa Deustu, ba, amaitxu da txanda hau, urrengoa, infantilak, mutilak, Zierbena B, Ondarru B, Deustu B, Elantxobe. Ortegoaz infantilak. Zierbena B, lehen kaletik, Ondarru B, bigarrenetik, kaletik Deustu B, laugarren kaletik Elantxobe. Urrengo txandan, Deustu A, Ondarru A, Zierbena A, Zumaia A.
Iru 60563. Eta hirugarren Deustu C 6:10 6:20:10. Bi berrogeta bat 2:41. Bigarren Deustu B bi berrogeta iru 2:43. Hirugarren Elantxobe bi berrogeta 6 2:46. Eta laugarren Ondarruz B bi berrogeta 16 2:56. Hemen dato Zierbenakoak lehenengo postuan. Zierbena Galipo entzat izango da garaipena. Azken arrankoak emoten. Bigarren Deustu. Hortu Zierbena. Zierbena. Eta Deustu. Elmugratuko da orain Deustu B. Deustu. Ba Deustu. Elantxobe, laugarren kaletik, gorke dator, Elantxobe, ba! Eta Ondarru geratzen da ilmugaratzeko, Ondarru B. Aurrak Mutilla, gogoratu. Hementxe dator, Ondarru, animo Mutillak. Hementxe dator, azken arrankadak emoten. Ondarru eta prest urrengo txandarako Deustu, Ondarrua, Zierbena, Zumaia. Hortze dator Ondarru kontzia txalo bat eurentzako aupa Mutillak. Azken arraukadak Ondarrurentzat. Ondarru, ba Ondarru. Amaitxu da, txandea, eta orain, lehen kaletik Deustu A, bigarren kaletik Ondarru A, hirugarren kaletik Zierbena A, eta laugarren kaletik Zumaia A. Ba, ja, ba! Hortze doaz, Deustu, Ondarru, Zierbena, eta Zumaia. Aurrera, Elantxobe. Eta aurreko txandako temporak honako honek izan dira. Zierbena B 5 minutu 59 segundo larota 18 euneko 5:59:98. Bigarren Deustu B 6:08 larota 6 6:08:86. Hirugarren Elantxobe 6:19:16 6:19:76. Eta Ondarru B Zazpi 0:6 laroi 7:07:80. 2:16. Deustu bigarren 2:23 2:23. Hirugarren Ondarrua 2:12 2:32. Eta hirugarren Zierbena 2:40 2:40. Hementxe dator Zumaia kontzia aurreratuta. Gorkontuz Zumaia dator lehenengo postuan, bigarren Deustu, Zumaiaren garaipen garbia.
Talo beroak Zumaiarrentzat. Horte dator Zumaia, azken arrauka da Zumaia, ba Zumaia. Hemente dator Deustu, lehen kaletik, hortxe Deustu harrak, haupa Deustu, Deustu, ba Deustu. Hemetxe dator Ondarru, hirugarren eta laugarren Zierbena. Auto Ondarru, hortxe azkenengo araukadak emoten. Hortxe da Ondarru, apa Ondarru, ba Ondarru. Eta Zierbena geratzen da. Aupa Zierbena. Aupa Zierbena. Azken arraukadak Zierbenarentzat. Ba! Eta denporak onako honek dira. Zumaiak lau berrogeta emeretzi, irurogeta bost. 4.59.65. Bigarren Deustu. Bosta Malau, eta Malau. 5.14.35. Hirugarren Ondarru A. Bost berrogeta 6 emeretzi. 5.46.19. Eta laugarren Zierbena. 6 minutu lau segundo. Bederaziendeko 6.04.